lehen urtetik aldaketa asko baino gehiago erabatekoa izan da, ez? Ba, ia malau baja dauzkagu lehen urtetik, sei bat mutil egiten zaizkigu lehen plantillatik, eta talde berri batekin astea izan da, ez? Eta egia esan, neguan zeharta taldea oso gotxu bilik da entrenatzen, oso ongi, eta nik uste dut, ba, bueno, nahiko ondo posizionatzen gara guain ligasira honetan, eta bueno, etxeko lanak nahiko ondo egin da. Ba, eguneko iaunean etxeko mendia da, usteko media oso oso gaztea da, eta egia esan hori, ba, gaztea ilusio handikoa, ba, nervio handiko taldea, eta egia esan, ba, ilusio egiten duen entrenatzaile bezala ere, ba, talde hauen entrenatzen, zatik beti joera onakin egoten dira entrenatzeko, eta egia esan, esperientzi positiboa izaten nahi da oso. Bueno, lehenbiziko bi estropadak egia esan komplikatu samarra dira. Batetik, trenin duztarrekin jungo gara, horrenik berri ez dugu jaso, hirugarren estropadan edo pentsatzen dugu izango dugula, trintxerpeko estropadako, eta bi ere mugak itxaso zabalean dira. Nahiko noblea zierbenan, poparien dago etortzen da nolatuakin, eta gero trabeska xamar elantxo ben. Errebotea hondi xamarrakin askotan, segunda zei itxaso dagon, eta egia esan talde horrentzako komplikatu izango dien bi ere mugia. Eta bestetik gainera dira bi estropada ere mu, bi estropada ba markatuko dutenak pixkat, zein lekuten biliko gehan. Hasierak beti ere importanteak izaten dira, eta ea gai gehan ondo azteko. Oso komplikatua, gehien bat orain jarteko komentatu detenagatik, ez? Ba, taldea erabat eraberritu dagoelako eta oso talde gaztea dagoelako. Eta exigentzi maila ezin dugulako izan beste urte batzuntakoa, resultatoei begira, ez? Nik uste, humiltasun handia guakin da hasi behar dugula behintzat eta kompetizioak bera jarriko ikigula, ez? Gure lekuan. Aurre demoraldiko estropadak ikusita gero, argi dago, presupuesto handiekin, talde potenteekin bat direla, hiru lau talde, Zierbena, Santurtzi bat, izuntza bat, ja, esperientzia handiekin, liga honetan, eta zaila izango dela, hori aurre egita, baina hortik aurrea bagea, ba, dozen ardi bat, zortzi bat talde, nik uste nahiko maila paretsuan ibiliko geanak, eta ea gai gean, ba, talde hortan, ba, aurre xamarren ibiltzeko. Ba, ongi. Ezagutzen ninduten, denak, taldean ibilitako nahi zarraunean, eta bueno, lana erretxe izaten nahi da, ba, beste ikuspegi bat daukazu, beste responsabilitate bat, baina lana nik uste ba, bide honetik joala, eta taldeak ondo hartu nahu, eta talde gazta izateak ere hori asko erresten du, eta lanean egia esan oso gustura nahi. Bueno, ardura, eta presioa, eta hobetzeko krin hori eta nik uste norberak eduki behar dula, taldeak eduki behar dula, entrenatzaileak, klubak, denak izan behar dugula, eta agian ba, pauso txiki bat egin arren aurten igualatzera, ba, berriro ere taldeak buelta bat eman behar dulako, ba, ilusio hori azteko eta gauzako betu egiteko dena daukagula, eta nire gandik hasita. Eta legin hori ingo dugu, aber, gaitasuna dugun, ba, plantilla mantentzeko, ba, bi, hiru, lau, bost urtetan, eta ba, azteko kapazitate hori du, nik uste badukala kapazitatea eta badukala margen handia mejoratzeko eta ber, posible da.